Lagunok, apustu bat egingo dugu? Bale, ea norden lehenengoan ez dakik oso bat ematen. Eta azkenengo taldea, Ezekiel eta Elena. Motor lasterketaren irabazlea, Leon. Izan nahi duzu nire novio jartera zu jartzeko? Izan nahi jaz. Ja, pentsatu duzu esan dizuna? Ba, ez nago soa, baina bai, baietz, lagundu nahi dizu. Hau etxeren mobila da. Ostia, ze sekretu! Norbaitekin geldituko da?